Hausnarketa egin nahi dugu, nora joan nahi dugun, zer egin nahi dugun, baina bide batez balioan ere jarri nahi dugu, zertan ari garen eta zeinen ustez behintzat txukun eta egoki ari garen, eta horren adibide izango da, gero banatuko ditugula Tokikom sariak, lehenengo sariketa honen lehenengo edizioa izango dugula. Aipatu dizuet ere bosgarren urte urrena izango dugula aurki Tokikomen, baina bada beste efemeride bat eta segurazki ez da kasualitatea izango, 25 urte betetzen direlako hain zuzen ere Arko jardunaldiak ospatu zirela hemen bertan eta horregatik ba gaizki ere ez nondik gatozen gogoraraztea, ezta? Hazia landatu zuten haiek kontutan hartzea. Eta gure komunikabidek beti erronkaren bat edo helbururen bat izan badute, hori izan da euskararen transmisioa. Hori bada gure ADN-an dagoen zerbait eta horretaz asko xamar bide ere, orain arteko bidean alboan izan ditugunak ere, ba, Maira gonbidatu nahiko genituzke gaur, batetik Kike Amonarriz eta Jon Sarasua, aurkezpen handirik beharrik ere ez dute, baina hauekin mailan gainera eseriko dugu Jasone Mendizabal, badakizue guretzat topagunea, badela ere, ba, gure amatxo gixakoa esango nuke edo, ba, bertatik nondik gato zen, eta orduan bertako zuzendari Jasone Mendizabal ariteko da, ea beste bi hauek gobernatzen dituen, eta batez ere, ba, gehiegi luzatzen baldin badira, eta ba, belarritik tiratzeko, Jasone besterik ez badaz, esan dugunez, goizean zehar makina bat kontu baditugunez, ba. Eskarrik asko Urko, saiatuko gara, denporak errespetatzen. Erlojoa mai gainean. Bueno, egun ondan hori, eta ongi etorri. Gaurko lehengoko saioari ekingo diogu, eta honako gaia jarri digu Tokikomek, antolakuntzak. Euskararen transmisio katean, toki komunikabidek betetzen duten funtzioa hitz egingo digute, Jon Sarasuak eta Kike Amonarrizek. Eta gehien ontzat oso ezaguna badira be, iruitzen zaite ez dagoela sobran, beraien ibilbidea pixkate gogora ekartzea. Kike Amonarriz, soziolinguista eta komunikatzailea. Filologian lizentziatua, soziolinguistika lanetan aritu Asiadekon, eta azken aldian, bai, telebistan ikusi dugu sarri programekin, dala mi luze garai baten, ostean tribuaren berba saria jaso zuen programarekin, azken aldian buru berorekin. Soziolinguistikan, Euskaren aldeko mugimenduan, euskarazko hainbat komunikabidean, hauran guztietan buru belarri ibili izandakoa, bere ibilbidea oparoa izan da, eta iaz, gainera, saritua izan zen, Gipuzkoako Foru Aldundiak ematen duen Abadia sariarekin, bere lanagatik euskaren erabilera arnaz berritzeko, gizarteratzeko, eta edatzeko, bere lan ibilbide osoagatik. Eta beste laguna, Jon Sarasua, gogoetalaria eta ekintzailea esango genuke, hola bi hitzetan esan da, komunikazio zientzietan doktorea da bera, eta lanbidez irakaslea, pentsamenduaren historia irakasten du Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatean, euskalgintzan, bertso munduan, ekonomia sozial eta solidarioan, hizkuntzen biziberritze prozesu eta kulturgintzan, hainbat eremutan gogoetalari eta ekintzaile eta bereziki autoeraketan asko aritu izan da, autoeraketa hitz egiten eta auroketa autoeraketa bultzatzen. Hainbat erakunde sortzeko lanean aritua da, eta esango neuke azken lanak euskalgintzan hiztun poliza entzeguak ba zer esan handia eman zuela 2013ko lana da hau, eta bueno ba esan moduan ohorea da beraiekin kontatzea, ekingo diogu lanari ja, eta gaian sartzeko lehen galdera zuretzat Kike, Tokiko komunikabidetatik zein euskaltzalerengana heldu behar genukela uste dozu. Bueno, gizartea zabala da, euskaltzaletasuna lotu izan da bertzaletasunarekin, klasikoarekin, eskerrekoarekin, horretan geratu beharko ginake, arantzago joan beharko genuke, zein bezero hori, zein xede talderi zuzendu beharko ginake, zure iritziz. Asko posten naiz galdera hori egin izanaz. Bueno, egun hon guztioi, ongi etorri, eta saiatuko gara laburrak izaten, ez dakigu, eta orduan asko saiatuko gara. Ez, Jon? Bai, orduan egingo du txandaka, egingo du, bueno, galdera bakoitzan, bueno, bion ahotsak entzungo dituzue. Bueno, azteko esango nuke, galdera horrela planteatuta,
eta aipatu nahi nuen, eta hemen dagoenez gainera poz handiago aipatuko dut, bere garaian Jose Mari Mujikari behin eta berriz entzuten nion esaldi bat ekarriko nuke gogora. Da, tokiko komunikabide, euskerazko tokiko komunikabidek iritsi beharko lukete euskaldunen bat dagoen etxe guztietara. Punto, eta galdera bukatu da, ez jarraituko dugu pixkat. Baina iruditzen zait, funtzean hor dagoela erantzuna, ez? Eta gogoratu beharko genuke, ze iruditzen zait ariketa hori ere garrantzitsua dela, zertarako eta nundik sortu ziren euskarazko tokiko komunikabideak. 1980-an ugaldu ziren batez ere euskara elkarteen eskutik. Eta iruditzen zait hori ezin dugula astu, naiz eta gero batzuetan banatu ziren, askotan arrazoi operatiboengatik tokiko komunikabidek euskara elkarteen jardunaren zati handi bat hartzen zutelako, eta askotan euskara elkarteentzat bereientzat funtzionamenduan galga bat zirelako xautzen zutelako indar gehientsuena. Orduan neurri batean batzuetan aldentze bat edo gertatu zen alde horretatik, baina iruditzen zait zergatik sortu ziren gogoan izan beharko genukelatan. Iruditzen zait lau helburu nagusi zeudela. Bat, euskarazko irakurgaiak iristaraztea euskaldunen bat zegoen etxe guztietara. Eta hori zen helburu nagusi bat. Euskaldunen bat zegoen etxe guztietara. Bestetik geneukan, gertuko informazioa euskaraz eskaintzea. Mikelek aipatu duen bezala, hor ikusi zen bazegoela utxune bat, eta gainera utxune hori okupatu zitekeela. Euskarazko informazioa izan zitekeela euskararen bidez etxeetara, gertuko informazioa izan zitekeela etxe guztietara iristeko bide egoki bat. Euskara elkarteen eragina zabaltzea. Eta tokiko komunikabideen bidez, helburu hau ere oso garrantzitsua izan zen. Etzen bakarrik informazioa edatzea, baizik eta euskara elkarten beraien edapena zabaldu nahi zen. Jende gehiago bildu, jende gehiago elkartu, jende gehiago erakarri, jende gehiagorekin harremanak izan. Eta bestetik, herri eta eskualdetako euskal komunitatea aldundu, hori termino modernoagoak erabiltzeagatik, eta trinkotzea. Ze hori ere bazen, helburu hori. Aldo horretatik iruditzen zait, garrantzitsua dela, gaur egun aztertzea ondo, ea dauzkagun tokiko komunikabidek, batez ere euskara elkarteen inguruan, edo arrimoan, edo babesean, edo laguntasunean funtzionatzen duten tokiko edabidek, helburu horiek betetzen dituzten ala ez. Zene ustez, bai bat etorri beharko lukete euskara elkarteen mugimenduaren estrategiarekin eta helburu nagusiekin. Eta alde horretatik lehentasunezko helburuak izan beharko lukete nere ustez, euskaltzale guztiengana heltzea, edo alik eta gehienengana behintzat, beti ez da posible denengana iristea. Eta horrek zer eskatzen du? Ba, horrek eskatzen du nere ustez, neurri handi batean, medioak independenteak izatea, erakundeekiko, naiz eragile soziopolitikoekiko. Ildo editorial autonomoa izatea, ikuspegi soziopolitiko guztiek sarbidea izatea, eta denek erosotasun, deserosotasun maila beretsuak izatea medioekiko. Nik beste posizio batean kokatzen ditut euskara elkartekin zerikusia ez daukaten tokiko edabideak, eta kasu horietan noski zilegi da bestelako helburu edo bestelako planteamenduak izatea. Eta beste estrategia komunikatibo komortzialak erabiltzea, baina iruditzen zait euskara elkartean eta euskaren aldeko herri mugimenduaren inguruko tokiko edabidek beste funtzio hauek bete beharko lituzketela. Ez dakit, Jon, horrela ikustezun. Bai, egunon. Gelditu gala Kikek oker esandakoak nik zuzenduko ditudala, eta, bueno, horta hasi nator. Gauza batzuko da, irean utzi baititu. Ez, bueno, nik zerbait gehitzekotan galdera honetan azpimarratuko nituzke, o azpimarratuko nuke tokiko edabide multzo honek, tokiko menbiltzen direnek, badituzela nire ustez hiru bokazio. Bokazio ama bat, bai, pixkat Kikek aipatu duen ildotik, ez, badago ama sortzaile izan den bokazio bat, eta beste bi, ba, jaiota berehala sortu zirenak ia, bueno, hasieratik, ez da? Lehenbiziko izango litzateke hiztun komunitatearen osakuntzan funtzio batzuk betetzea, ez da? Osakuntza hitza, hau prestatzen ari nintzela, osakuntza hitza erori da, eta uste egokia dela, ez da? Osatuk dituen bi adiera horietan, ez da? Sendatu
eta osatu edo antolatu, ez da. Zentzu hortan irutu zait hori dela, bokazio garbi bat, ez da, hizkuntza komunitatearen zerbitzuan egotea, eta horre, zentzu hortan zeharkatzailea izatea hizkuntz komunitatearen sentsibilitate politiko, ideologiko, religioso eta abarren azpitik edo gainetik, ez da. Eta nuz dut ona dela, gizarteak oso garbi perzibitzea zer garen edo zer diren, ez da, komunikabide horiek eta non duten arima, ez. Bigarren bokazioa eta lehenbizikoare pixka lotuta, izango litzateke, hain zuzen ere, bokazio zeharkatzaile hori, ez da? Hau da, herri honetako familia edo bloki politiko, sensibilitate politikoetatik arago, baina benetan arago, zemen arago denok esaten dugu, baina benetan arago egotea beste arte bada. Eta zerbitzu hori eskaintzea, ez da? Ikuspuntu hori, bokazio zeharkatzaile, aitortua eta praktikatu izatea, ez da? Eta hirugarrena, noski, tokikotasunaren zerbitzuan egotea, ez da? Tokikotasunarekiko konpromisoa, nahi irutzen zait, hiru hankako mai badela, bi hankako maiek ez dute izaten estabilitate gehiegi, eta hiru hankako mai horietan noski nik uste desafiorik behar bada zailena, ba bigarren hori dela, ez da? Nola lortu zeharkatzailea izatea aldi berean makala izan gabe, ez da? Nola lortu gai beroei ere erantzutea. Beste bi bokazioei ies egin gabe, ez da? Nola izan irekia baino ez utxala, nola izan neutrala baino ez neutroa. Eta neutro ez izate horren aingura, nik uste hor dagoela, beste bi bokazioietan, ez? Hizkuntza komunitatearekiko konpromiso horretan eta tokikotasunarekiko lotura hortan. Luzatu nahi, ez? Bai. Kalitatearekin lotuta, zure azken gogo eta nola ez izan utzala, eta gainera irismen handiko bokazioa daukate gure edabidek. Hoiek bi helburu hoiek bai tokikoetan, bai euskarazko edabide guztietan, nazio mailakoetan ere, zentzua daukate gurean nola geratu daiteke hori? Ba, nik uste hor, oin dela 50 bat urte, ez da, euskararen biziberritzearen edo moderno hau martxan jarri zenetik, inurretegia martxan jarri zen, ez da? Norbaitek ura bota zuen inurretegira, eta inurriak martxan jarri ziren, batzuk hau egiten, beste batzuk hau beste hori egiten, eta hor sortzen dira, ba, intuizio gidalerro batzuk, ez da, onaino ekarri gaituztenak, ba, transmisioa, eta beste bat, hazkuntza. Oda, hazi egin behar genuen hizkuntz komunitate moduan, ez da? Eta nik uste, hazkuntzaren idea horri lotuta, ba, irismena ipar izan dugula. Eta euskaraz egin den oro, eta bereziki euskal edabideek, ba, irismena ipar izan dutela, eta zen honekoa dela horretan jarraitzea. Nik uste, irismenak izan behar duela, irizpide bat, ez da? Irizpide kuantitatiboa. Egia da gero, irizpide kualitatiboari ere begiratu beharko geniokela, eta behar bada urte batzutan oso kuantitatibo zaleak, oso obsesionatuak izan garela zenbakiekin, eta badiela beste zuntz kualitatibo batzuk landu behar ditugunak, ez? Baina, bueno, egia da baita ere ezin deula justifikatu edo zer gauza euskaraz egiten delako, ez? Euskaraz egiten dugu, beraz, merezi dugu, ez? Diru laguntza, eta merezi dugu gizartearen onespena. Bueno, nik uste beste fase batera ere pasa behar dugula, ez da? Frogatu behar dugula, kualitatibotasuna, ez da? Eta erutu zait, bi aldetatik egon litekela, ez da? Debate honetan, irismena versus kalitatea, nik kalitatea ez dut asko aipatuko, erutu zait, kalitatea lako potolo bat gainean jarri digutena, eta kalitatea dela zure funtzioa egoki betetzea, eta egokitasun maila, beste gauza handirik, ez? Eta, nia kualitatibotasuna bi zentzutan, ez da? Bat, hizkuntza komunitatearen osakuntza horretan estrategikoa den funtzio berezi bat betetzen duzula, frogatzen baduzu, batetik. Eta bestetik, baita ere frogatzen baldin baduzu, bueno, irismen izugarririk ez duzula, baina nazio mailan hizkuntza komunitatearen geruza antolatua trinkotzen duzula. Sentsibilitate politikoen gainetik, ari zaela hor, hizkuntza komunitatearen geruza antolatu eta kualitatiboena elikatzen eta hor ideia trafiko bat sortzen, ez? Hori egin dezake prentsa nazionalak, ez?
Claro, gertatzen dena horrek beste parte dauka. Benetan hori egiten baldin baduzu eta sensibilitate guztiekiko benetan zeharkatzailea baldin bazara, funtzio hori betetzen ari zara, ez da? Eta nik galdera ikurra zabalduko nuke ia benetan hori egiten, zintzo egiten ari garen prentza nazionalean, ez? Bueno, nik pixkat hori izateko, ez? Irizmena eta kalitateak, o kualitatibotasunak uste biek dutela zentzua. Bueno, ni nator audientziak angustiaz gozaltzen ditugun medio batetik. Egunero. Batzuetan, Buckler zerbezarekin gogora agazteraino. Bien. Eta tragikoa, zan izute, alde horretatik, zan izute, hau oso gertutik, egunero, bizi dudan kontu bada. Eta zan dituzke bi gauza, bintzat, bat. Ez ditugu nahastu behar kalitatea eta espezializazioa, oso gauza diferenteak dira, eta kalitatea eta elitismoa, oso gauza diferenteak dira. Zan izute, batzuetan nahazten ditugu lago. Izan behar dutela gauza espezializatuak behar ditugu, gauza elitistak behar ditugu, baina hori eta kalitatea gauza diferenteak dira. Hori ez nahaztea importante eruditzen zait. Eta gero, irismena eta audientziak eta horrelako kontu eta zitzaiten dugunean, irutzen zait oso importantea dela, oso garbi izatea, ez dela berdina, audientzia edo irismena, programa, zail edo edabide mota bakoitzaren zat. Bi multzo nagusi bereiztuko nituzke, eta hori batez ere, kasontan, telebistan pentsatzera nahi naiz, baina bueno, prentzarako ere balio du eta beste medioetarako ere bai. Ni uste batetik baditugula programa edo edabide generalistak. Alegia, poblazioaren zati haundienari begira zabaltzen direnak. Tokiko prentza hor kokatuko litzateke. Tokiko prentza normalki generalista da. Eta hor, bai, behiratu litzateke, izu, iristen da edo ez da iristen euskaldunen gana. Beste kontu bat izango litzateke, eta kasu honetan, telebistan ere, ez baita gauza bera, gaueko, amarter dietan familia guztiari zuzendutako programa bat, edo igande, arratsaldeko, olarun bat arratsalde, ez, guazen jartzea, goizeko ordu batean ematen den jazz zaio bat. Ez da guza bera, ezin zaio. Audientzia bera eskatu programa bat dira labesteari. Eta alde hortatik, bereiztuko nituzke programa generalistak eta programa sektorialak. Sektore jakin bati zuzendutako programak. Sektore izan liteke geografikoa, izan liteke adinezkoa, izan liteke profesionala, izan liteke interes jakin batzuen araberakoa. Eta kaso egoetan, bai eskatu beharko genukena, da eragina, eragin kualitatibo bat. Literaturari buruzko programa bat egiten balin bada, ezin dugu pentsatu horrek informatibo batek eukiko duen audientzia bere izan dezakeenik ere. Izan gubela oso gauza arraroa litzateke eta behar badak gure osasun, gizarte osasunare aztertu beharko genuke. Baina bai, eskatu daitekena da, esparru horretan eragina izatea, onartua izatea, erreferentzia izatea. Iruditzen zait bi puntuek desberdintzea oso importante dela, ze bestela dena nahastu egiten dugu. Denpora aurrera doa pentsatu baino azkarrago, orduan laburxeago erantzuteko eskatuko dizuet. Eta zuretzat barriro, Kike, horretan guztian generalistak diozu di izango direla gure toki komunikabideak, eta generalista izateko zein da beharko luketen editorial hildoa behar dute, ala ez dute, behar eta zeren arabera. Laur bezedez. Bai, ez da... Galdera erresa, ez? Horrela, hotzean begiratuta eta pixat helburua balin bada euskaldungoa trinkotzea eta ahalik eta etxe gehienetara iristea, ba bururatzen zaidan lehenengo hausnarketa da horrelako medio batek ezin duela lerro editorial estuegi bat izan. Ez zailako, ez talako meni behintzat behar bada, interesgarriagoa iruituko leitzaileak eta ez dakit... ez dut uste horrelakori badagoenik, baina konseilu editorialen figura ba. Antzeko bat edo sortzea, ez? Konseilu editorial bat, nun ordezkatuak izango diren, guk gure ganatu nahi ditugun sektore politiko-sozial diferenteak, iritzi sozial diferenteak. Eta jakin, bai, barkatu,
jakin gu norengana heldu nahi dugu, nor eduki nahi dugu etxe honetan, beraz, hor, konselio editorial moduko bat sortzen balin bada, hortik behintzat, modu konsultiboan balin bada ere, edo ez, bai ikus daiteke, hildo editorial hori noiz plazaratu, noiz ez, eta bar. Iruitze zait, maila horretan ere imaginatiboak izateko aukera badaukagula. Ez daukagula, ohiko egunkari handiek egiten duten modu berberean jardun beharrik, eta behar bada, noizbenkako editorialak izan daitezkela, hiztun komunitatearen garrantzitsua diren gaien inguruko editorialak izan litezkela editorial anitzak, edo gertatu daitekela editorialik ez izatea modu horretan. Maila horretan irutze zait objetibotasuna zaintzea importantea dela, baina objetibotasuna neurri batean, alegianik subjetibotasuna bai erantziko nuke eta irutze zait importantea dela, elkarrizketen bidez, iritzi artikuluen bidez, iritziak jasotzearen bidez. Alde horretatik, iruditzen zait, tokiko komunikabideentzat garrantzitsua litzatekeela objektiboak izatea, baina aldi berean anitzak izatea. Lehen Jonek esaten zuen, neutralak baino ez neutroak. Nolabait, eta uste dut hor badagoela, abaniko interesante bat, eta uste dut gainera, bide hau ezinbestekoa dela publiko zabalera iritsi nahi balin bada. Iritsi nahi balin bada, espada iritsi nahi hori jabese kontu bada, Denbora ikestak okaguta, orduan, ez dut esango idatzetakoa, baina gainatuko nuken bakarra da, uste dut aukera dagoela, ez dakit nola esan, ez? Kolaboratzaileetan, Kikek aipatu ditun kolaboratzaile horietan, sensibilitate pixkatekin bilatzeko, gure konsensu ideologikotik pixka bat ateratzen den jendea. Nik falta motatzen dut hori, oro arrezko alprentza ikaragarri, iruditze zait, modan dauden iruz palau bost hildo ideologiko handien barruan gaudela, eta oso arnaz gutxi dagoela, gauza desberdinak erakurtzeko, Madridea joaten nahi tokatu zait desente jutea trenean, eta joen, etzat, ABC irakurtzea ia arnaz hartzea da, hola, beste ikuspegi bat. Boa, ez kontu politiko, baina ez kontu politiko eiburuz, bezik, eta kontu ideologiko eiburuz, sakoneko hainbat debate eiburuz, eta badaude gure herrian, desberdin pentsatzen dutenak uz askori buruz, ez? Eta askotan irutze zait, ni errepikakortasun aspergarri puntu bat badauka batzutan, ez da gure prentzak kolaboratzaileak barne, ez da. Baina, bueno, kolore pixkat emateatik itzaldiari. Bueno, zuretzat joan galdera hau, gertuko komunikazioa jorratzen dugu, ze balio dauka gertuko komunikazio honek euskararen berreskurapen normalizazio prozesuan eta zer beste egin genezake eremu horretan? Bueno, nik uste, bizkat urrutitio behiratuta non gauden, ez da? Berrogeta mari hiru urteko bizi berritze prozesu honetan. Egia da egoera, bueno, kezkatzekoa ere badela eta gaixori gaudela, ez da? Hiztun komunitate moduan, beraz hor gaudela oraindik, ez da? Eta bestetik egia da bai izugarri egin dela, eta hor, kontraesan hori edo paradoja hori kudeatzen ikasi behar dugu, eta asko eginda, eta egindako horretan oinarrituta, iruditzen zait, tokikoek egin dutela ekarpen bat oso berezia, ez da? Eta momentu honetan ere badugula funtzio bat, ez? Ez dakit zergatik lehen pertsonalitza egiten dudan. Badago funtzio bat hor, ez da? Bueno, urbiara igo gara, eta ez du gaizkorri ikusi, ez da, bakio gaizkorri hor dagoela, beste malda bat tokatzen dago orain, beste martxa bat jarri behartzaio hizkuntzaren bizi berritzeari, eta badaude elementu batzuk beste aro bat datorrela esaten dutena, ez da. Hor, nik uste desafioa dugula, hizkuntzak gero eta masiboago ekarriko dizkigun euskal hiztun behintzat potentzialak edo pasiboak bihurtzea, euskal hiztun osoago eta euskaraz bizitzeko bideak eta baliabideak ematea, ez? Eta horretan nik uste hiru ekarpen behintzat egin ditzakela, egiten dituela, hiru ekarpen baina gure hiru aldetatik, ez da? Tokiko edabideek. Bat, hizkuntzaren bizi berritzearen ikuspuntu horretatik, uste dut indar berezia daukagula tokikotasunean. Eta aholgune berezia, esan dezagun, gizarte eskala anonimo handian. Hor ere jokatu beharko ditugu gure kartak, baina hor
orain arte behintzat oso nekez erreproduzitzen da euskaldun oso izateko gogoa. Eta ikusten dugunean, nun erreproduzitzen da benetan euskaldun oso, euskaldun izateko autua, eta ikusten dugu erreproduzitzen dela, zorionez edo zoritxarrez behar bada, zirkuito jakin batzuetan, da zirkuitoietan gertu dagoela gizarte igurtzia, tokikotasuna, gizarte kapital bizia, eta batek bere guduan, epeluzeko gudu batean ikusi behar du, non daude gure indarguneak, nola orientatu behar ditugu gure indarrak, ez? Eta nik uste hor, oza, tokikotasunean eta gizarte igurtzi gertuko horretan, jokatzen dela gure partidaren zati oso handia, eta hor daudela, ez da, tokiko edabideak, ez? Bigarrena, jutzu zait, hizkuntza kenduta ere, gizartearen humanizazio batean pentsatu behar baldin badugu, gizartea humanizatzeko lerro bat dela, ez da, tokiko komunikazioa bera, ez da? Gizartea deshumanizazioaren lerro bat ere hortik datorrelako, ez da? Eta hirugarrenik, jutzu zait, euskarara bueltatuta, eta euskaldun izateko masiboki pentsua, ematen diegunez hezkuntzan motivazioa erreproduzitzea dugunez desafio eta etorkizuneko galdegai oraindik erantzun gabea. Nik uste hiru motivazio adarretan badauka zer esana, ez? Tokiko edabidek bat motivazio instrumentalean, hau da, euskara behar dut praktikoa zaidalako eta honek informatzen nagoelako, bai? Bigarrena, balio erantzia dituko niokin motivazio motan, hau da, zer ematen dit euskarak beste hizkuntza horiek ematen ez diatena, jakinik ere beste hizkuntza horiek askoz gehiago eta hobea ematen diatela ia guztietan, zer balio erantzi, zer balio itxatzi ematen ditu euskarak. Eta hirugarrena, motivazio estetiko edo adierazkorrean. Nik uste horrera jokatzen dugula gure partidaren zati bat, edo galtzen ari garen likidoaren tapoi bat. Eta nik uste hor tokikoek dutela aukera hizkuntza adierazkorra gora hurbiltzeko, tokiko aldaera eta azpi euskalkietan hurbiltzeko bi zentzutan. Bat, idatzizkoan tokiko batuak egin behar ditugu. Eta uste, tokiko batuak egiteak etorkizun handi daukala. Eta bestetik, bereziki, ahozkoan, irutzen zait, gure ahozko edabideak izan daitezkela, tokiko aldaera eta azpi euskalkien erreferentziagune bihurtzeko leku. Eta, bueno, eman dizkiguzu pista batzuk, barriro, berreskolatuko dut, hemen behin da barriro errepekatu da hizkuntza komunitatearen kontzeptua, eta badirudi horretxek izen barko lukela gure ardatza tokiko komunikabideak lantzerako orduan. Horrek, hizkuntza komunitate horrek adjetibo berezirik beharko luke, erantzi beharko litzaioke ezaugarririk, hala izatekotan, zein izan daiteke? Bueno, nik uste posible ez ezik tokiko komunikabideen estrategiaren ardatz izan dela eta ardatz izan beharko lukela hizkuntza komunitatearen trinkotze eta hizkuntza komunitatearekiko zerbitzu hori. Helburu nagusi horri begira, pues, nei adjetibo dexente, bururatze zaizkit, zabala, anitza, independientea, profesionala, kalitatezkoa, bururatzen zait zorrotza, bururatzen zait berdintzalea, bururatzen zait gertua, bururatzen zaizkit asko. Behar bada, kidingo nituzkenak dira, kutsu asko zere politikoagoak izan ditzaketen, adjetibo batzuk eta banatzera joan dezaketenak, ez? Baina hori esan da ere, ni uste oso konstiente naiz eta oso konstiente gea denak, tokiko komunikabideek ere badituztela tentsioak eta presioak. Are gehiago, ez iruditzen zait, euki behar dituztela. Euki ditugu eta euki behar ditugula. Ni beti esaten dut, presiori jasatzen ez duen komunikabide bat, malo. Seinale inork ez duela aintzakotzat hartzen. Osa, komunikabideak sentitu behar du, presioa sentitu behar du, tentsioak. Eta hori barneratu egin behar da. Eta hori kudeatzen jakin behar da. Horretik esaten nun behar bada, lehen ere konseilu editorial zabal batek horretan lagundu dezakela, ez? Irutzeze gainez hori bakarrik askotan, eta oso zilegi da, eta oso normala da, posizionamendu hartzeko gogoa sortzen dela. Gauza askotan, eta bueno, tokiko komunikabideetan eta esparru honetan gabiltzen jendearen soziologia ezaututa, gogua ematen du, gauza batzuen aurrean, bueno, pues hori leku bakoitzean eta testu inguru bakoitzean neurtu behar da. Nik uste helburua garbi bali madude, pues hori gauzoiek une bakoitzean jakin behar dela, ze egoerak, lekuak, herriak eta komunikabide guztiak ere ez dira berdinak.
ez? Baina hor ere geruza indartsu bat izateak, irakurle, parteide, bazkide, geruza indartsu bat izateak horrek asko lagunduko luke. Askotan, ni uste gertatu izan dela, ezautu dalako nire inguruan, isolamendu eta bakardadea handia baita euskarazko hedabideen inguruan ere. Baita euskara elkarteen inguruan ere. Eta hori esan da gero, behar badar, lotuko nuke ere, lehen jonek esan dakoarekin apuntatuta neukaleko, eta ez, nola, minutu erdi bat behintzat, baina eta ez da bakarrik tokiko komunikabideen kontua. Baita ere, beste bat zuena, eta nek lan egiten dudan etxe barruan ere, planteatu izan dut, behin baino gehiagotan, eta uste dut oraindik ere zaiola erantzun galderari ez, baina da, gure medioak, haundiak eta txikiak, batzuk eta besteak, ja badia urte batzuk sortu zirela, eta behar bada, momentu hau badala, momentu egokia, momentu importantea, galdetzeko gure buruari, medio bakoitzak, ea, sorreran genituen funtzioak, bete beharko genituzken funtzioiek, zen neurritan ari garen betetzen. Egoera soziolinguistikoa aldatu intzego, egoera soziopolitikoa aldatu eginda, egokitu algara beharra daina. Nei, iruitze zait, eta besteen etxean itzegin baino lehen, norbere etxea zer itzen behar delako, iruitze zait gure etxe handiak oraindik ere ez diola erantzun. Behar bezala ez da urrutitik ere galdera horri. Oraindik ere gaudela oso eskema zarretan. Eta behar bada, tokiko komunikabideak ere erantzun behar diote. Lehen aipatu ditugun helburu horiek zen neurritan betetzen dira, nola betetzen dira. Ze asko egin dugu, asko aurreratu dugu, baina iruitze zait maila horretan ere asko daukagula egiteko oraindik. Bueno, egia esan, zazpi minututxo gelditzen zaigu, bukatzeko, badauzkagu galdera gehiago, baina nago, akaso zuen artean, entzulen artean, egon daitekeela, ba, Kikeri eta Joni galderan bat egiteko gogoa, eta tartetxo hori irekiko dugu. Hala, espaliz, ni galdera gehiago baditut, eta uste dut beraiek ere... Ba, azkenekoa behintzat. Bai. Joneko zondo preparatu duelako. Igual, lagurtxo, pizkate zuen apentzatu artean, bueno, toki komunikabideak, oroar txikia direla, asko direla, eta elkarte, euskal kartetatik sortuak asko eta asko, ze etorkizun irudikatzen dozu, zuetzatau, duen, beraien eraketan, beraien egituraketan, izan daitezen, bueno, kasetari profesionalak, izan daitezen sektore duin bat, aipatutako helburu guzti erantzuteko, euskal normalizazioari erantzuteko, behar dituzten baliabide eta barrak izan ditzaten, ze eredu irudika genezake? Niretzat gai polita da, edabideen oinarri instituzionala hitz egitea, ez da, nork du boterea, noren esku dago edabide bat, nor dago atzean benetan agintzen, ez? Nork hartzen ditu erabakiak. Da, bueno, a ber, gizarte honetan, hiru botere iturri posible hon litezke, ez da, bat estatua, right? Arlo publikoa, ez da? Baki gorren atzean nor dagoen, uneko gobernua, ez da? Bestea, nolabait, kapitala edo botere lukratiboa, eta hirugarrenik gizarte antolatua, ez da? Gure kasuan, hiruki horretan, bitan jokatzen dugu partida, no? Biziberritzearen azpiegiturak daude edo arlo publikoan, edo gizarte antolatuaren esparruan, ez da? Beste kontua da, ja, hori ez eto litzateken, hobeto orekatu behar, gaur egun, edabide publikoen eta gizarte esparruko edabideen arte jokoa, baina hor daude korapilo politiko batzuk oraindik askatuak bi aldetatik, hori hortan pauso batzuk emateko. Ez da, baina gai hori utzita, gizarte antolatuen esparruan ere joko handia dago. Osea, egon litezke, enpresa txiki bat, jende oso kontzientziatu eta gotortuak egina, eta holakoak baditugu euskal edabideak, baditugu enpresa taldeak, baditugu suskriptzio bidez eta egindako taldea handia, baina azkenean, bueno, nahi badutena piramide bat, niri zentzu horretan gustatzen zait aztertzea eta adieraztea interes handikoa dela nire ustez Goienaren kasua, ez da? Kogestioko eredu bat, hau da, euskara elkarteen pisua, hau da, euskararen gizarte mugimenduaren geruza antolatuak du nolabait boterearen pisu nagusia, bestetik langileak daude, eta langileek ere botoa dute eta nolabait botere instituzionala. Tokiko ez udalak, da? Udalak langileak eta den mugimendu. Uste kestio eredu hori
pixka kooperatiben esperientziali eta lotuta bazkide mota desberdinak lantzen dituenak. Eta bereziki, tokiko botere publikoa eta tokiko euskararen mugimendua elkarlanean jartzen dituena langileak ere integratuz, iruditzen zait etorkizuneko eredua dela eta pentsatu beharko genukela zokarrik maila lokalean, bai maila nazionalean ere, gure oinarri instituzionalaz. Azkenean oinarri instituzionalak isla izaten duelako lehen aipatu ditugun lerro editorialetan eta beste hainbat kontu delikaturi hiltzeko moduan ere. Bai, nik gero pixa eta puntetan eukan azan gero, bueno, ja sektorearen estrategikotasuna aintzat harturik, evidenteki lan baldintza duinak ziurtatzea ezinbesteko izango litzatekela, prekarietate egoera gainditzea ere bai, horretarako beharko litzateke apoio instituzional guztia eman beharko litzatekela, erakunden laguntza ezinbestekoa dela, aurrera bide eta aurrera pausoak emateko, eta estrategiko hau benetan onartu eta neurri sendoak hartu beharko liratekeela. Eta horrekin batera gainera, iruditze zait askotan, banatuki eta urrunegi jardun dugula, jardun dutela, komunikabide askok, maila nazionalean, maila lokalekoak eta bar. Iruditze zait nazio mailako edabideen eta tokiko edabideen arteko elkarlana eta sinergiak sustatu beharko liratekeela. Oraindik ere, nozitzen ditugu bere garaian tokiko telebistak eta EITB-ren artean zeuden mesfidantzak, tokiko prentzaren eta bestelakoen artean. Osea, iruditzen zait, horiek gainditzeko unea badela, besteak beste elkarren beharra ez, premia larria dugulako. Iruditzen zait oso gutxi aprobetsatzen ditugula elkarren arteko sinergia potentzialidade horiek. Eta hitz egiten dut, natorren lekutik ikusten dudalako. Iruditzen zait, goiti bera eta beti gora oso sinergia gutxi dagoela. Eta askotan, gure kirol nagusiena izaten dela, elkar egurtzea gainera, elkar agurtu gaituzuetan, eta bueno, pues, gauden momentuan eta gauden egoeran, hori lujo badala. Osea, permititu ezin genezaken lujo bat. Bueno, edukiz kargatu gure maikideak eta denpora labur geratu zaigu, minututxu bat geratzen zaigu eta baliatu zuen aldetik galderaren bat ero badago. Jonek oso gustora erantzungo. Bueno. Ba, hamentxe utziko dugu. Guk batzutan egiten dugu, edo galdera bat egiten duzu edo ez gea altxako. Oain, galdera minutu batekoa baldin bada, ba, galderarekin gehiltuko gara. Vale. Bueno, eskerrik asko, Kike eta Jon.